Euskal Herria Bilduk atzera pausotzat jo ditu gaur bertan hasi diren makroepaiketak. Etak borroka armatua utzi zuenetik, ba, ziklo berri bat, garai berri bat ekin genion Euskal Herrian, baina agerian geratzen da berriro ere, ba, batzuk nahiago izan dutela iraganoko jokabideetan katramilatuak geratu. Gaur hasi da segiko kideen aurkako epaiketa, 40 gazte entzutegi nazionaleko aulkietan eseriko dituena. Eta ostegunetik aurrera beste horren beste izango dira egoera berean, herriko tabernen auziaren epaiketen hasierarekin batera. Guztira 80 dira bi auzi hauengatik auzipetuen aulkian eseri beharko duten euskal herritarrak. Zio eta helburu politikoak dituen epaiketa baten aurrean gaudela, dena da, dena eta da estrategiaren baita. Espainiako gobernuaren partetik ezer gutxi espero daitekeela gaineratu du EH Bilduk. Euskal Herriaren bakea eta elkarbizitza demokratikoa Euskal Herritik eta guztion artean eraikitzea beste erremediorik ez dagoela azpimarratu dute. Lanean jarraituko dugu bakearen erekuntzan, normalkuntza politikoaren alde, indarrak bilduz, indarrak artikulatuz, azkenean ba, pertsona guztion eskubideak errespetatuak eta bermatuak izateko hainbat eta hainbat familia eta pertsonen sufrimenduarekin amaitzeko. Azken finean, pertsona guztiak, ideia guztiak eta proiektu guztiak tokia izango duten Euskal Herri askea eraikitzeko. Hori dela eta, EH Bilduk makroepaiketa horien aurkako mobilizazio eta ekimenetan parte hartzeko deia egin du. Epaiketetan murgilduko diren pertsona eta familiei elkartasun osoa adierazteaz gainera.